Ni mundikara joaten nintzen. Ah, bai, mundikara. Mundikara, bai, lagunekin. Plazotzari bini buruen, mendajiaz, dan. Zorki ze, lehenko. Zorki bini, ero plazotzari, dan, genero egiten genuen. Ero aztukin, amena ez, aztu asko dukotzen zan, aztukin bedai. Ah, bai. Ero aztukin bada, gugol plazotzari, mitxin dozten egin, aztu gani, enduko irun bari beti, da, onan txekulte ginen plazara. Gazte-gazte txuten, ni, gazte-gazte. Bai, ba. Iulo txakurrekarteko, amai. Egunaro, joten zintzien plazara edo egun seinaladu egin zintzen ziren? Aztien birtzen irubidera ero, baina egunen egun ikutitzen letxerak. Ameti, letxerak aztupen, ez ni duten. Hori da. Nik ez nire egizoten urin, mundekara baina mentaki bai.